Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon zuei. Mirri, baina zer ote du gure txiribitone gaur? Gainera, behingoatik gu baino azkarrago etorri zaiguna? Zekian, nik usteia purra dabilela. Baina zer? Xabilon makure eginda. Oi, zea, hartu botatzen eo. Baina zer gertatzen zaik txiribiton? Potolo! Txiribiton, zeren bila bil, meserez? Bozina ez tigaldu bintzat potolonek. Zer desagertu zaik, esan? Kaltzontzilloak galdu iztik. Oro besan da, ostu intzizkiotek. Irda kampaina bat iteko. Mirri, mese. Zer? Futbol baloia! Baxegia zer galdu du txiribitone. Zer galdu du? Futbol kromoen albuna. Atzo osatu zian. Hori handa falta zeikena txiribiton. Eta hemen etzegok noski. Eonduk 2 hilabetez, posa hondiz eta ilusio guztiz, betetzen. Hori galdin alduk. Txiribiton, lasaitu adi. Moxolo! Txiribiton, lasaitu adi. Entzuida. Tetela! Ergela! Mirri meserez! Txiribiton, seguraski etxean utziko guan. Frigorifikoan, honelako lekun batetan, merienda hartzerakoan agian frigorifiko barnean utzituk. Beraz, oa etxera eta jasozak ire alguna. Baina kontuz ez adi kongeladorean sartu, gelatuta gehatzen aizen. Ez dago beldurrek ez baita hankabitzen, Mirri. Bai. Tira! Gaina hau gelatu ezkero, kontxo... zenbat bermutek, zenbat gauza olakoak presatu litezken. Beno, orain txiribiton joan zaigunez... Batalioi bat moskortzeko baina. Orain txiribiton joan zaigunez, Mirri gauza bat bururatzen, ari zait. Gauza bat bururatzen? Gauza eder bat, gauza bikain bat erakutsi behar diat gaurko honetan. Ze gauza? Agian arraro egingo zaik, baina neure kapa magikoa da gauza hori. Ie? Kapa magikoa. Papa magikoa? Kapa magikoa, ikustak? Hau da, beira, ze gauza fina, zingar gauza dotorea. Eta hau jantzi ezkero, Mirri, hau jantzi ezkero, gauza bikainak kontu zibili, Mirri, hau egin dezakek eta bere magikotasuna... Toreadore sartu zaigu txirri. Ez da toreadore, hau kapa magikoa da, eta gainean jantzi jazteko alakoa da. Eta kapa magikonek egin ditzazken gauzak zoragarriak dira, Mirri. Zer egin dezake, hone? Esango diat, joan den egunean etxeran entorrela, etxean nijoala, nekatu xamar nengoen eta esan nuen, orain mailadia... Nahiko alperra izaten naiz bai. Orain mailadia banaka igotzen jardun baino, zer eginin, jantzinian ere kapa eta esanian. Etxera! Eta egan neure etxeraino eraman indun. Honek? Neure kapa magikoak, bai. Honek egan erazi? Honek egan erazi zidan gizon super bat banitz bezala. Berdin. Ta koitiak nun ditu? Eta ez hori bakarrik. Itxesferoak nun dauzkane? Ez hori bakarrik, Mirri. Beste egun batez, prasatuan enbilen, berandu iristeko zorian, eta nahiko urrutira joan behar nuen, eta zer egingo, neure kapa jantzi, Mirri, besoak onela ipini, eta eneiz bajoan autobidean zinjoazen kotxe guztia, baina asko zera azkarrago. Eta hori nik sinistu behar? Ez zaidak esan, Mirri, ez dagola hau probatzeko irrikitzen. Ez! Beno, gorde egingo dut beraz... Ez! Beraz probatu nahi duk. Tira, Ea. aprobatxo bat egin dezakegu, haurtxo guzti. Nola jartzen dau? Mirri, kapa bat lepotik zintzilik jarri behar da, noski. Urkatuak bezala ga? Ez, Mirri. Hori jaterakoan baba gainera, erori egiteko. Egiten da. Ea. Hau honela jantzi, atzekaldean, hemen korapilo txiki bat egin. Ni maiata, Jose, obiskua bezala. Xoitibo importantia nahi. Eta, ara? Bai? Ara non dugun haurtxoak, gure super Mirri.
Honela esi. Egintzaka proba mirri, igo adi hemen norabaitea, besoak ondo jarri aurrerantz, aerodinamiko jarri adi, eta ikusiko duk nolako egada egingo dukan areto honetan. Tira. Nik etzen diat aerokikakiko edo historioli jarri beharrik, Ea, nahi dukanean, mirri. Xagusarra bateriat. Benetan egan, iteran gorek. No, eski egintzak, beldurrik gabe, botazak ire gorputz aurrera. Eta hiru! Gezurtero alakoa! Honek estik esertadako balio! Zartako aderra hartu duke, mirri. Nik estia sartako hori gartu. Honek hartu di. Mirri, badator txiribiton. Nik hiri egin diaten trampa bera egio. Txiribitoni eta ikusiko duk zein nolako zartako harrapatuko duen. Kontuz badatorta. Potolov! Se? Esaldo gaurgitu alguna. Frigorifikoan ere ez aldago. Eix? Arritzekoa, motel. Ta komuneko konketan behiratu nalduk. Mi. Hore, ordua, pasatzen dukik, Nik batzekiat, bide erraiz bat, ide alguna aurkitzeko. Hau jarrita, super txiribiton bihurtu daiteke. Bai, eta egan egin leku guztieranik. Bai, azkar, kontuz, itxagabe. Bai? Magikoa duk, Magia haundia! Bai, bai. Eusko Jaurlaritzak asmatu dit. Ia! Harri, lot du kontxolotu ezadakik lotzen. Saldeko hori ikastolan ikasi. Oida! Sí. Harri olgoian eta egintza proba. Etzekiat Euskal Telebistek segurorik baote duen. Egintza xalto, ikusiko dut. Egan hasiko haiz eta Euskal Herri guztiak horritu dezake horrekin. Hau zartakoa nola garrikoan, nola mutur beztukoan. Bota, moxo! Ara, mirri! Ez dira bere albuna topatu gure txiribitonek? Kapa magikoari esker! Bengogatik egi esan du, eta bengogatik aurtxoak, pakesantuan amaitu dugu gure dondon kikilikoren azera. Oso erti, eskerra kapa magikoari! La trinculata, patzikuna estoak usten a falta. La trinculata, patzikuna estoak usten a falta. Larai, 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 larai. La trinculata, patzikuna estoak usten a falta. La trinculata, patzikuna estoak usten a falta. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, polinoari, pampalakio, polinoari.
trinculata, batzikuna estoak usten afalta. La trinculicuricur, la trinculata, batzikuna estoak usten afalta. Larai, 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 larai. La trinculicuricur, la trinculata, batzikuna estoak usten afalta. La trinculicuricur, la trinculata, batzikuna estoak usten afalta. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, polinoari, pampalakio, polinoari. La trinculicuricur, la trinculata, batzikuna estoak usten afalta. La trinculicuricur, la trinculata, batzikuna estoak usten afalta. Ezue, ikusi aldituzuen Mirri eta Txiribiton? Ez? Zerbait prestatzera zijoazela esan didate, baina ez ditut inon ere aurkitzen. Non egon daitezke? Aida, Susina, aida! Konduz! Txiri! Zer? Xein ikaragarria, dore konduz! Zer, ezen eta ze? Aida! Mirri, mesedez. Baina! Baina! Mirri, baina! Monotik eginan zaudete zuen, Mirri, mesedez. Txibitada! Baina, zuek erotuta altzaudete, oze, arraio! Koez gaudek erotuta, Ojo do. Iruñan gaudek, orduan, sesen aurretik korreika inberde hau. Los divinos! Aida, Susina, aida! Tira. Mirri, mesedez, kontxa. Txirri! Zer? Gautxo bete zemedek zuet, Kaiku galanta ematen du. Baina ez da kaikua. Txoro kompleto baizik. Txe, Txirri? Zer? Ze problema daukak? Araxoriko? Mirri, zuek zer zabiltzete hemen entzierroa eta ez entzierro. Entzierroak hemen Iruñan dituk, bai, hori badakit. Hoize gantakin nahi dugu, xordutan esten den. Baina ez orain parte honetan ez, uztailean izaten dituk udan, ulertu? Ara, udan. Segunetan izaten dira? Zazpigarrenean. Bai, zazpigarrenean? Bai. Zei hilabetetan izaten dira? Zazpigarrenean, uztailean. Penas. Monotematikoak. Ze urtetan izaten dira? Urtero izaten dira, Mirri, urtero. Urtero izaten dira, orduan egunero ere izan daitezke. Aida, Susina, aida! Mirri, mesedez. Ez. Urtero izaten dira, baina ezin dira ez dut ezin egunetan izan behar. Izan behar dute beti, zazpigarrena, uztaila, ze egun izaten da uztaila zazpigarrena? San Fermin. Gaur da, San Mirrin, Santo Pequeño de Gran Pitilín. Begira. Serio izan gaitezen. Hemen ditugun lagun haue denak, ez dira etorri zuek zozoarena egiten ikustera, ulertzen? Goez gaituk zozoarena egiten ari, Pamplonikaren egiten gaituk. Divinoa gaituk. Mirri, tira. Gutxienez, hauek espero dutena da, guk orain kanturen bat egitea, edo lako zerbait, da? Kantua, inguztegu el que se levante para las 6, delante de los toros correrá. Gustatzen? Beste bakigu. A San Fermin, Euskaraz bakigula, San Fermin, na,
gatoz, gure patroia data, gaurko entzierronetan, ondo zaindu gaitzala. Bia, San Fermin! Biba! Gora, San Fermin! Gora! Zaudete. Oso ondo, Mirri, oso ondo, baina begira. Enuen kantu honelako kanturik esaten, nik esaten nuen gure kantuetako bat. Hoiek dira San Fermin netako zera kantuak festetakoak, ulertzen? Plasta ederra indago, Ja. Norekin hitzik berba. Zibidon, sekretario, mesedez, telefonoz deitu urgentementean San Fermini. No. Fermintxo? Hemetxe gaude, Iruñan. Jose bat esan behar dugu, hemengo festako beti udan egitea aspergara xamar dago, ez da? Jose ba, genuen, eta gaur ospatuko baitu xuritzen. Bai, mus, txapelketa hori behar dugu, baina, oain beste kontu bat du, hoxe. Hase iruditzezek? Ergi, arte, Fermintxo. Konforme. Udan bero ondik ja pasatzen dura eta ez zaiela uste zen. Argi, bia San Fermin! Gora San Fermin! Mirri, gezurretan ari aiz, Mirri, gezurretan ari aiz. Ik ez du San Ferminekin hitz egin? Zeratik ez du nik... Ba San Ferminek telefonorik ez duelako, kontxo. Badu, Santa Teklak erratu dio bat. Patrikakoa, eta gainera horrein mugikorrean merkeago ateratzen da, bakizuen. Mirri, ik ez duk San Ferminekin hitz egin eta kitxo. Orduan, norekin hitz egin behar da? San Fermin bintzaten zirroa gaur ospatu alizateko. Norekin hitz egin behar, zuek esan? Zakit, gutxienez alkatearekin. Alkatearekin? Bai. Yolanda! Baina bitxede, baina eskolako laguna xaukiat eta... Eskolan elkarrekin minibilita daude. Ni bere aurreneko senargaia. Sekretario, alkatearekin. Yolanda, eternamente Yolanda. Bai, Mirri naiz. Bakizu? Mirri, zure lehenengo senargaia. Narekin egin zenituen lehenengo sirriak. Edarki biltzen ginen, Sirri mirri. Aizu, San Ferminako laudan ospatzea eta erabaki dugu gaur egin behar dugula etzirro, gaurtxe. Bai, nola? Arrotu ginduke, Nork esan duen? Nik esatu balako, eta bestela nire sekretarioak initzegin. Hoxe. Txibiton, aida! Aida! Permiso maziuk, Aida! Jule! Jakin aldaiteke zertan zabiltzaten. Eta jakin aldaiteke zu nor zaren? Alkatea. Zure ire andregai izandako hori, Mirri? Ni Mirriren andregaia, udaltzain jauna, bi isun jarri elementu honi, bata Iruñan txepelkeritan ibiltzeagatik, eta bestea nigatik gezurrak esateagatik. Represora. Sekretario, diruak. Estibalio, Diruak, txiribiton, diruak. Eta dirurik espadaukagu, nola ordain genizake bestela. Nahi aldezu beste sirri batzuk egitea?
Hainbeste gezur zozo eta txorizo inozo esan ondoren, agian zirt, zart, gezur politiaz beteriko kanta bat abesten baduzue barkatuko dizuet. Arazorik ez. Egingo dugu ba, alkate anderea, zure ohoretan, zirt, zart! Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, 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 mutila, hori luk-lukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan. Pilotariak beltzezta sorginak elizan. Apaizak eta mojak bozikarri jasotzan. Ta monarkikoak, Republika gora! Ai, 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 mutila, hori luk-lukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Adiskideok, zuen baimenerekin negozio unkigarri bat asmatu dut. Agentzia matrimoniala. Ez dago gauza zoragarriagorik, maitasuna lau haizeetara zabaltzea baino ederragorik. Txiribiton, begira, loreak honela botatzen jarraitzen baduk, negozio kaskarra egingo diau. Kaskarra, Aizak, Txiribiton, purrustada gehiago ez, Guazen eta berriro abiatuko dituk. Tira, guazen. Hala! Hau mai erosoa. Seguro niretzako jarri duzuela. Venga, ez izan gezurteroak. Niretzako jarri duzue. Ez? Norena da orduan? Txirrirena? Nik nahiago dut zutik egon, txirri alproja horren mailan eserita baino. Tira, Txiribiton, hobeto hasi eiz orain, Lorerik ez duk benipaen hortikan jaurti,
Tira, lagunok, zuen baimenarekin, Txiribitonek eta Txirrik negozio unkigarri bat asmatu dute. Agentzia matrimoniala. Bai. Orain, hobeto hasi gaituk, ez da, Txiribiton? Ondo hasi zarete, bai. Ez duzue bezero bakar bat ere? Ez. Ba, izango aiz ba lehenengo bezeroa. Tira, eseri aior. Ni pentsar, aizue, ni ligoi profesionala naiz. Ez dut inongo agentziarek laguntzarik behar. Ai. Mil esker. Pepitxo voluntarioa, ongi etorri gure agentzia matrimonialera. Ez du, barkatu, ni enaiz voluntarioa, asko jota voluntario obligatorioa. Eta Txiribiton, zure bazkide hau hortera hutsa da. Ara, ni hortera bai, baina ergela baterez. Ulertzen? Beraz, hemendik aurrera, ni izango naiz negozio honen buruzagia, eta Txiribiton izango da langile bekarioa. Beraz, zorte hon, morrosko! Aizu potolon, izango duzu niretzako tajuzko andregairen bat, ez da? Neska katxarroa! Barkatu baina nik zerbait eksotikoagoa nahi dut. Bigarren hautagaia, Sormiren azkarate exotikoa. Lastima, baina nik zerbait tradizionalagoa nahiko nuke. Aurkeztuko dizut, zerbait exotiko eta tradizionala. Izenare horrelako xabaitu. Tradizionala. Maritxu! Ai, bale. Barkatu baina, nondik atera duzue top model hau? Pepillo data! Ai ama! Eta top model deitu nau! Top model! Ai ama, Pepillo guapo! Guapísimo! Musitxo! Txiribiton, hire negozionek etzaukak etorkizunik. Beraz, mugi burdia eta guazen parranda egitera, eopi! Terapia musikala!
Eta horretarako, hemen diagu, Sarata Orkestra! Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Simba! Sarata Orkestra! Zuzendaria, autogidaria, Talaguntzaileak, kamioita motor xaleak. Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Simba! Sarata Orkestra! Oza nagusia, udaltzainen sirenak, Ta kontra kantuan ambulantzien horrua. Popi, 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 popi. Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Simba! Sarata Orkestra! perkusio astintzen, espaloiko obrak, Sinkopak eragiten xaborren bitzaileak. Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Simba! Sarata Orkestra! jaidenean ere, megafonia errege, Barrakak etengabe txotxona xosketatzen. Txotxona aukerona, txotxona aukerona, txotxona aukerona, txotxona! Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Gure etxaspian beti burma festa, antxean baita egunero. Isiltasuna. Gehiegizkoa! Aize, txirrikote! Txiribitoni eta bioi esaldigu txantxat, triste eta miserable bat eman behar? Pelas? Sentitzen diot mirri, baina edari hau garesti egia da. Zuek txirrikolarekin konformatu beharko duzue. Ark izan atxiribiton putrea, sekena, xurra, xikoitza, ganestia dela zer daba kolonia. Ez, mirri. Mirri, txirribiton, edari hau isotonikoa da. Isotonikoa. Munduko kirolaririk ospetsuenak onenek edaten dutena, beti forma puntu-puntuan, sasoi honean egoteko. Entzuna du txiribiton, gure txirrikotek orain, edari pisotonikoak hartzen diti. Mirri eta txiribiton, entzun ondo, begira, zuek alferrontzi hutsa besterik ezarete. Nagiak egitea duzue zuen ofizio, afizio eta bokazio bakarra. Ni berriz desberdina naiz, nire burua ondo zaintzen dut, nik osasunari garrantzia handia ematen diot, eta horren poderioz nago beti puntu-puntuan, sasoi ezin hobean. Ikusi. Entzun ondo. Txirri,
metro eta 80 zentimetro. Altua, gihartsua, egundoko atleta zara. Segi horrela motel. Opinas? Neuk ere proba egin egiak. Egin. Attenzione! Attenzione! Mirri! Metro eta 50 sentimetro. Txikia, itxusia, ridikuloa egiten duzu behin eta berriro. Sorri batek, baina indar gutxiago daukazu txikito. Tristenago! Bai, Txiribiton. Ai, ama. Apenas. Mirri eta Txiribiton. Esan dizuet, norberak bere burua zaindu behar duela. Beraz, kirolaren bat egitea komeniko litzaizuek ez zue bioi? Txibitonek eta biok kirol ugari egiten diagu, Igandero elkartzen gaituk jokatzeko. Partxizian, noski. Kirol serio batetaz harin nintzen, Ara, futbol partiduak jokaltzitzazik dugu, ze iruditzen? Zea, gure taldek egiten duten era berean? Bai. Ara, txibiton. Niri ere izugarri gustatzen zait, Izugarri gustatzen zait. Gure taldea zelai gainean ikusten ditudanean, hausart jokatzen, Batez ere, irabazten dutenean. Gure taldeak! Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik, Eskerreko sartu du, bizutoinen artetik. gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik, Eskerreko sartu du, bizutoinen artetik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. partida hasi da eta Gustatu zaigulako, prestak gaitezen deno. olatuetarako. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, prestak gaitezen deno. olatuetarako. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Ze geltoki ederra,
Ze geltoki politia eta txukuna. Kutre xamarra, kaskarra. Zer pentsatuko dut, Ze jende jatorra, ze jende zintzo eta estudiosoa. Ojo, zaizkiatu. Emakume horrek gaizkile itxura xaukak, espioia! Eta horko botokorrek lau suspensio atera dizkit barburito zen! Tira. Aizue, adiskideok, zaudete. Zuek ondo pasatzeko gogo handiakin etorri zarete, za? Bai, noski. Ene, bazure kategoriako plasta batekin lokartu egingo dira. Tira, ez kasurik egin altroza hauek, Zorionekoak zuek, txirriren konpainian zaudetela, Ni benetan, persona atsegina. Oh, txiriri, torre, Kontxo! Agorretik! Tira, ez kezkatu. Esaten nahi nintzen ni persona atsegina eta zintzoa naizela eta oso maitatua eta estimatua. Onartuzak bingoz, inork esau maite plastamari erabateko aizelako. Txiri, Ez kezkatu, mesedez. Ni personaje baikorra izan bai naiz, beti. Eta begira, gainera hori adierazteko, gaur nazioarteko festa potente bat asmatuko dut oraintxe bertan. Adibidez. Badaki. Atorra Laranjaren nazioarteko eguna ospatuko dugu. Atorra Laranjaren eguna ospatzeko, atorra laranja jantzi beharko duzu, ezta? Egia da, behingoagatik arrazoia dute. Tira, az dadila nazioarteko Atorra Laranjaren eguna! Aizue, laranja esan dut, nik antolatu dut gaur nazioarteko Atorra Laranjaren eguna eta zuek zapuztu egin didazue. Baina mundu guztiak aitortzen dik, urdina askosaz moñoñoagoa dela, ezta? A fastidiarse! Egia esan, urdina oso kolore politia da, moñoñoa. Nik beti erabiltzen dut, urdina. Urdina! Wow! Urdina! Az dadila orain bai, nazioarteko Atorra Urdinaren eguna!
begira, laranja kolorea zapuztu egin duzue, tira, paso. Baina urdin kolorea, zuek aukeratu duzue, zuek esan duzue urdina. Exactamente. Bai. Eta geurok aukeratu dugunez, geurok zapuztu diagu. Venga, txirrizpio, improvisatu zerbait, hombre. Alkandora gorria ere oso kolore prezioso da. Bai, eta oso poetikoa, ala jaina. Gorria. Argixo, atorra laraña nahi du, ezta? Atorra laraña? Atorra laraña. Urdina, berdea, ubela, gorria. Baina zer da, baina zer kolore aukeratu behar dute hauek azkenean. Gorria, urdina, berdea, ubela. Epa! Ka! Katitas eta kakotas. Pepitxo, Matixa, instan batean nahi dut geltoki hau txukun eta garbi. Di da! Mira! Mirri, txiribiton, nire asmazioa erabat zapuztu, boikoteatu egin duzue. Txirri, urrengoan antolatu beste zerbait. Eskontza bat. Edo bestela zapata handiaren nazioarteko eguna. Hobi, zapata handiaren eskontza. Bera. La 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 zapata handia, ointxo txikia, ez dira ondo ezkontzen, ez orain eta inoiz ez. Ointxo txikia, zapata handia, ez dira ondo ezkontzen. Inoiz ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 txapela handia, buru txikia, ez dira ondo uztartzen, ez orain eta inoiz ez. Buru txikia, txapela handia, ez dira ondo uztartzen. Inoiz ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la
Sabela handia, galtza txikia, ez dira ondo egokitzen, ez orain eta inoiz ez. Galtza txikia, sabela handia, ez dira ondo egokitzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ipurdi handia, aulki txikia, ez dira ondo moldatzen, ez orain eta inoiz ez. Aulki txikia, ipurdi handia, ez dira ondo moldatzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 Sakela handia, bihotz txikia, ez dira ondo elkartzen, ez orain eta inoiz ez. Bihotz txikia, sakela handia, ez dira ondo elkartzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 Txiribiton, haurtxoak, hau zer den ba aldakizue? Hori, bai. Bada espada ere kakalia sartzen basek, sakelean erabiltzen duan paper xarpusketa. Ez da hori, ez da hori. Ez? Besekiat. Inoren urte betetzokego merindarako gonbidapena. Ez da, gonbidapena ez da. Esango dizuet. Hau, poema bat da, olerki bat da. Euskaltzaindiak olerki lehiaketa bat antolatu du eta gonbidatu egin naute bertan parte hartu dezadan eta hau osatu dut. Jo, Pilas, seguru hor barban txorakeriak besterik ez dagoela, Ni asko olerkari hobean auketa. Zer, irakurtzea nahi duzu da? Konforme. Irakurtzak eta bukatzean esnatuko gaituk. Ea bat ze iruditze zaizuen. Ilargi. Zuri begira nagoni. Batzutan lortxati. Besteetan pentsati. Baina beti adi. Zuregatik bihurtu naiz gauetako ibiltari. Ematen didazulako bihotzean argi. Zure lagunik handiena betiko izango naiz ni. Zure maitalea naiz. Betirako txirri. Ze iruditzen? Ze iruditzen? Ze iruditzen, bai. Txirri, hori zer da. Olerkia la rollorkeria. Aizuen Mirri eta Txiribiton, errespeto pixka bat nire poemari, Niri oso ederra iruditzen zait. Amain? Bai. Amain, nori okorretzen zaio gaurko gunean ilargiari poema bat egitea. Mesedez. Igartzen da ere ilargian bizia izela. Mesedez. Aizue haurtxoak, ez alda normala ilargiari poema bat eskaintzea. Bai, bestela zeri eskaini behar zaio ba. Zeri egin behar zaio olerkia? Txiribiton. Esate baterako, poema eder mamitsu jatorra egin txekiokek, urdai aspikoari. Urdai aspikoari, meserez, Mirri, meserez. Irakurriko dizuen nire askeneko poema. Urdai aspiko, gauero egiten dut nire oean lo. Eta ametsetan jaten ditut 17 kilo. Tripa jartzen dizkidazu, niri bero.
arroz prijituekin jaten zaitut goizero. Eta hori tartean ere bai, arratsaldero. Zirbitzen, hau poema, hau poema. Mirri, hori ez da ez poema eta ez ezer. Hori kaikukeri galanta besterik ez da. Mesedez, behizazue. Urrai aspiko bera ere, emozionatu xamurtu egin duk, begira. Hemen igartzen zezkio malkoak, musita zeukak eta. Mirri, hoiek ez dira malkoak, hori koipea besterik ez da. Bai. Txiribiton, meserez, zentzudu nagoa, izta. Ja, eseidak, zeiru itzezaikonen jario hori. Noski. Deixestre, txirribia, deixestre. Zer? I ere olerkaria izela? Mesedez, Txerebiton. I olerkaria ezi, okerlaria, dena okertzen dualako. Zer nahi duk irakurtzea? Irakur dezagun, ba, Mirri? Ire poema irakurri behar dugu. Amai. Zer da poesia? Poesia zu zara. Baina ezu. Eta ez zu. Poesia dira? Horrelako ume batzu! Zakozte bada, gure akelarrera. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apo bare, satotzuke, sagarroi pitotz basurte, arranosai, mirubele, sorgintzarrak ez logalde. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Armi armoka kamarlo, aker zaharra goitikan, akso sorginak milikan, gazurretan bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Sorginak huies akerraken, ez dukak herrik landibarren, atxoaki ez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Ze pelikula polita, Mirri? Guillermo Tell izatea gustatzeko litzaidake, ausarta! Guau! Mirri, jolastuko algera hortara. Ze hortara? Guillermo Tellera egitea. Guillermo Tellen egitea? Begira. Bai, baina nola? Meriendatarako sagarra hemen daukat, beraz? Baina... Ez zeukau karkurik ez gezirik? Horregatik. Baina ideia bat zeukan, Mirri! Arria botako dizkigu elkarri. Bera, Arriko eskorrekin! jartzakik sagarra buru gainean. Eta zer gaitik ni? Beno, gero neon ni jarriko nau, baina hilen da bizi. Hor jarri, Mirri. Kontuz geho, Bai, motel nik apunteria handia zeukeat. Bat, geldi egon, Bai. Bat, bi, eta... Utsa! Txitxarra izen! Tole, sagarra. Neito gantzaidak. Ikusiko duk. Ni botako ia, sagarra. Bueno, kontuz, ire apunteria. Lasai. Bat! Kontuz, Mirri. Bi, eta... Begian eman didak ia, inozo alena. Baina sagarrean ez didak eman, beraz jarri berriz ere. Horrek ez dik minik egiten, Horrek ez dik inongo minik egiten. Neri emate emaiak, lasai. Eno batek ejatuko, ikusiko duk. Kontuz basta. Egonai geldi, Bai. Bat, bi, eta, eru.
Esan batenik ematen. Bine hunde malaldia. Grabe neoko. Txiribiton, balak izegataten zaio mirriri. Ara, Guillermo Tellena ez dik inork egin nahi nonbait, eta begira, Hori zeinak ez dikien. Zergatik ez duki jartzen buru gainen sagarra. Eta gu botako dizkiego harriak, etzak jan, Txiribiton! Apunteria guztiz, ea sagarrari ematen diogun. Jarri hemen, Txiribiton. Geldi, buru gainean. Lasai, Ez diau kaskatzen hori. Jakati. Koldarra, Lena. Handia den bezain koldarra. Beldurti. Ba, norbaitek egin berko dikin egin... Txiribiton! Behin batez burutazio bikaina. Ba, di, eta rau! Ei, arbote! Eta bada, jolasteko beste modu bat. Eta horretxegatik, gaur ritmoa aldatuko dugu. Jolasean xerraio, baina kale jira ritmoan. Jolasean zeharraio ikasten baino nahiago. Jolasean zeharraio ikasten baino nahiago. Hau ere, jolasteko modu bat da. Dantzarik estea esate baterako, dantza mota asko dago. Hauek ikasiute Bilabonako sueltoko dantza eskolakoak, ba, ona etorri zeskigu eta erakutsiko digute, xondo iten duten, sueltoko dantzan etorri pixka bat onago, eta musika maestro! 1, 2, 3! Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begibietatik, Darione garmalkoari. Bandero xarraren hortzak, abaitzen ditu bihotzak, gure gazte jendeari, kenduz dantzarako lotxak. Gure gazte jendeari, kenduz dantzarako lotxak. Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begibietatik, Darione garmalkoari. Bandero xarra tal boka, biak ari gara joka, gazte jendeak hor dauka, bere bihotzen asoka. Gazte jendeak hor dauka, bere bihotzen asoka. Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begibietatik, Darione garmalkoari. Bandero xarra tarrantan, kantuak altzaparretan, urratuta utzi digu barkaueko amarretan. Urratuta utzi digu barkaueko amarretan. Kaixo, Txirri! Kaixo, Ixia, zer deu? Azkenean bakarrik. Zer duzu, ba? Begira, gauza bat esan nahi nizun. Ikusten dituzu hemen atzeko mendi hauek? Bai. Ba, hilabete barru gutxi gora bera udaberrian sartuko gara. Bai, orain elurrez beteta dago, oraindik txantxorra ez da, bai? Bai. Ta? Eta nik udaberri kutsua eman nahiko nioke, ba, lorez jantzik, badakizu kolorez hornitu. Ixier, etzazu itzerdi bat gehiago esan nahi. Arrazoi guztia duzu, badakit. Ideia bikaina da. Begira, badakit zer egingo dudan. Hemen elurra dago leku honetan, loreak jarriko ditut, lore horiak. Udaberriko loreak. Eta eskuin aldean, lore handia, koloretsuak, magnolia tankerakoak, eta denak zuri eskeniko dizkizut gainera, Ixiar. Baneken utxik etzen idala egingo, Eta gaina ziur nago gugen jeinen jartzeko modukoak egingo dituzula. Bai, baina, tira, honena lehen lanean aste izango da, ezta? Bai, hemen duzu tresneria guztia. Tira,
Beraz, Ixiar, barkatu, baina konzentrazioa behar dut. Konzentrazioa behar dut, Bai, Ixiar. bakar ikutziko zaitut, Gero arte, bai. Gure txirri hau pizza inda dago, xuen. Aizue, Mirri eta Txiribiton, errespetu pixka bat artista haundiari. Ixierrek artistiko lan berezi bat eskatu dikte egiteko. Amai? Bai, beraz, orain, inspirazio bila nabil. Txirri, eta ze lan artistiko eskatu dit ba? Arrautz egitea! Mirri eta Txiribiton, zue biok ez jakinak zarete guztiontan. Begira, hemen gure dekoradu hau itxura berritu behar dugu. Udaberri kurtsua eman nahi diogu. Nahi dugu aurrek, euskal aurrek, etxeetan naturaren lurrina nabaritzea. Hori. Txirri, Zer? gu izango gaituk ire laguntzaileak. Zuek ez jakinak zarete eta gainara zarete traketxak eta zabarrak eta gatxarrak. Eta barkatu, baina arteak bestelako sentsibilitate bat behar. Aixue, gu gara laguntzaile izateko onenak. Frogatuko izue gaina, begira. Beti martxan ateratzen garenean, baldakizue zer edaten dugun, baldakizue? Ez dakik, Txizola! Txizaola, zutan hau da. Baldakizue zer den? Freskagarri berria, txizaola. Euskal artista guztiek edaten dute, Badakizue nola ina dagoen? Nola? Abira. Txillidaren, oteizaren eta ibarrolaren txizak nahastuz. Eta esori bakarrik, txirri, esedez. Artista handi guztiek laguntzaileak esan dituzte beti. Txiribiton, bilatu, hemen enziklopedian jartzen dik, Kuko Zigandak, Miguel Indurainek, Ismael Urzaizek, denek laguntzaile esan dut. Barkatu, baina hoiek ez dira artistak, hoiek kirolariak dira. Esan diat artistak behitatzeko. Artista. Hoxe. Esate baterako bida. Goiok, laguntzaile. Goiok, Mirri. Goiak. Eta Rubenek ere bai. Rubensek. Eta Karabasok ere bai. Eta Karamokordok ere bai. Eta Karapitok ere bai. Eta Karota guztiak. Tira, ondo da Mirri eta Txiribiton bestela mareatu egingo nauzue. Izan nahi alduzue biok nire laguntzaile? Bai, esan da, esakiateroain lan handiarekin gabitzak, baina Txirri laguntzeagatik, konprome. Tira ba nire laguntzaile izan nahi baduzue, lehendabizi prestakuntza fisikoak egin beharra dago. Beraz, zoazte eta arropa bereziak jantzi. Mediala, Tira. Mediala. Eta zuek ere prestakuntzak egin behar ditugu zuek guztiokin. Baina, prestakuntza psikologikoak. Eta zer da prestakuntza psikologiko bat? Denok, zuek eta guk, kantu bat egitea. Badakizu ez kantu egingo dugun? Koloreen kantua, hau da, Erromako zubia. Mirri, Txiribiton! Hemen txegaude! Tira, guztia prest dagonez, prestakuntza psikologikoa. Margoen kantua, Erromako zubia. Gorria, odor, oskorri edo ausardia gorriz,
margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala zurituta jantzazu bere ala laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri horiz margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut Erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea morez margotuko dut Erromako zubia. Mirri, Txiribiton, nire laguntzaileak zaretenez, Bai. zaitezte bada lanean. Bizkor. Mira, nire laguntzaileek lan egiten baitute. Ez dakit hauek zirriborro on bat edo labezo morro bat margotuko duten. Baina tira. Gero arte, Agora hor txirri. Lasai, Respatuko dugu munduko zirriborrorik egokiena, politena, ederrena. Xarmangarriena. Txiribiton, iruditzen zaidak, oinarrizko printzipio batzuk oraindik ez dituala ondo ulertu. Ojo, hemen zein da artista eta zein laguntzailea. Ez dakik? Garbi dago zuek badakizue. Mirri artista handia da, ez da? Handia ez, baina artista? Artista ez? Gauzak, garbi utzi behar dira, txibitan begira. Artista, biri artearen ederrez asetzen duk. Estetikaren eta ederrotasunaren munduan bizi duk. Alegia, artistak ez dik otartekorik jaten. Beraz, aukeratu egin behar duk. Artista izan, ala ez izan. Artista izan, ala bokadillo aian. Aukeratu, artista, bokadillo. Otartekoa, Konparme, orduan ni naiz. Artista? Eta, morroia, beraz, nagusia naizen ez, Txibiton, oraindik ez duk otartekoaren garaia. Ea, hasi behar dugu, zirriborroa prestatzen ikusiko duzu, munduko zirriborrori politena. Bizkor, Txibiton, hasiko gaituko la Euskal Aurrek gure naturaren islada ikus dezaten, bitxontxor, jarri, bitxontxor. Bi menditxontxor, hola oso zorrotzak ere, biguntxoak, gure Euskal Herria da mesala. Bitxontxor, bat, argiara jaiz. Eta bitxontxor horien aspietan,
Bi aintzira, bilaku, urdin-urdinak, ura baita... Ura nahi, oian. Ondo. Eta... Natura, ez da bera bakarrik. Hor ere, persona daude. Bi baserri jarri. Namendi. Bi baserri. Zerutik ikutsita, teilatu horriak. Eta orain, ederkera jok, ziton, eta orain, zelai bat erdian, hortxe, zelai bat arroza gorriz beteta. Hortxe, bai, zelai borobitzu, Zan ditzuet, gauza polita margotuko dugula. Beste gauza bat, komunikazioa eta ekologia. Baserri batetik bestera, bidegorri bat jarri beharra dago. Ziton, ondo, etxoin, orain gauza bakarra falta da, Ziton, perspektiba ikusi behar da, Perspektiba bizko batez. Joan urdira, eta nik osatuko diat. Ze falta da bakarrik? Goizaldeko printzak. Hori pixka bat, hemen. Oi, ze polita. Aizue, zer da hau esan dizuet? Munduko gauzarik ikna eta ederrena. Zer da hau? Zer da hori munduko gauzarik politena espada? Mirri! Asko, zirbiton, nik izan diat. Munduko zirriborori politena eta ederna. Bai ala ez? Amai, Gero egin nahi, Sí. Arai, Ui, txiribito, hemen zikin badokak, Hau zikin duen zek. Baina, mirri eta txiribito, baina zertan ari zarete? Itxoi pixka bat, honeko hainik ere kobratu behar dik edarra. Baina, zertan ari zarete, mesedez? Munduko txirriborrorik politena prestatu diago esaldegia! Mirri eta txiribito, Eta gainera, ezer txarrekoa. Baina ez altzarete konturatzen zuek Jo, beti bezala aipatuko. oker zaudetela, Ojo, herriano. bizkarrean zabiltzatela bata besterekin, eta hemen guztiak begire itzazue, denok lasai eserita apatx, guk txorakeriak nola egiten ditugun, eta haiek barrezka. Ez altzaizue iruditzen behingoatik hobe dugula gu haien lepo barre egiten hastea? Ez alda ideia ona. Oso ona gainera. Guk. Hau hartu eta barregin eta haiek zera izatea. Haizu baina, txon, gu bakarrik ez. Ziur gustura etorriko direla gurekin batera. Zatozte meserez, Ixiar, Gorka, Iker, etorri denok. Etorri denok. Azken barrea politena izaten baita.
Dena prest! 1, 2, eta 3! Gauza bat, iruditzen zait, atzekaldian bat ere gabe geratu direla, Atzekaldean inbiririk izen ez dezazuen, 1, 2, eta 3! Zer uste zinuten, kanta egingo genizuela, Zuek adiskidea zaret, Bai noski, zuekin barre egitea besterik etzen gure intentzioa, hori gustatzen bai zaigu guri, barre egitea. Eta bide batez, gogorazi, zein den munduko politena, Balagunok, gaurkoak, eman beharrekoak eman ditu. Datorren astean ere, hemen izango gaituzue, Iruñan. Agur Iruñarrak, datorren aste arte! Agur preziosoak! Hemen utzita gura dizkideak. Hemen aurretxo eta gurasoak.